Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong. Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zerta. Aldaketa handia. Oianeko inorri jauzkariak, zer esan duzu? Kandirekin zita bat hautsi nueneko lehen urte hurrena da. Eta maitasun gutuna idatziko diot funkiren egazkinaz. Kuku, burutik sano zaude? Nork ospatzen du urte hurren hori baina? Zure lehen aginetako mina ospatzea bezalakoa da. Badakit, baina ederki pasa genuen benetako urte hurrenean, eta orain kandik edo zer ospatu nahi du. Ederre egin dizu lagunkote, kandik robotutxa bihurtu zaitu. Tira, Donkey Kong, zeruan maitasunezko mezu kosmikoa margotu eta poetarena egiteko prest? Geroago ikusiko zaitu, txikito. Eta orain, piztea besterik ez da falta. Uau, ui, ui. Ai, orain ikus dezagun badabilen. Robota, ibili. Robota, gelditu. Robota, ekin lanari. Robota, utzi lanari. Ondo baino hobeto dabil. Opelgile mekanikoa egitea oso erraza izan da, baina asmatzailearen benetako genioa hemen ikusten da. Burmuinak elkarraldatzeko kasko harrigarri hauetan. Etxaiaren segurtasuna utzi dut, eta badakin nori gustatuko zaion txutxumutxu hau. Zera, informazio hau. Blusterren Opel lantegian punta-puntako teknologia darabilgu. Informazioaren autobidean bide azkarrenetik goaz. Automatizazioa eta berrikuntza, horra nire lelo berria. Blusterren Opel lantegiak robot upelgile berria erosiko du. Robot upelgilea, baina hori nire lana da. Kezkatu, Kandi, zuk lan hobea izango duzu. Nagusiak, hau da, nik, laguntzaile pertsonala behar dut, badakizu. Gutunak jaso, telefonoari erantzun, eta nirekin irten. Ez da pentsatu ere, Bluster. Etorkizunean inbertitu nahi baduzu, igoidazu soldata. Kandi, robotak egun osoa egiten du lanean. Ez da sekula kexatzen, eta ez da goiz irtengo donkikonekin bazkalordu luzeegiak egitera. Ba, entzun ondo. Nik ezein robotek baino hobeto lan egin dezaket. Eta gainera edonor presta dezaket zure robotak baino azkarrago upelak egiteko. Edonor diozu? Edonor, bai. Ederki? Apustu egiten dizut nire robotak kuarteko tximino alferrenak adinako lana edo hobea egin dezakeela. Nork donkikonek? Baina, konforme irabazten badut soldata igoko didazu. Eta nik irabazten badut, zu nirekin irtengo zara. Ados. Donkikon lanerako ez gauza da, sekola ez du ikasiko. Ai, baina ikaragarri gozoa da. Kruxa, ekarri dazu upel bat, gatz. Tori hemen dauka. Ikus dezagun, sukaldean nago, horra lapikoa. Behar bada lapikoan nahi dut gatza! Zer ari da egiten? Madalenak egiteko amaren errezeta, errege batek jateko modukoak. Oi, klump, garaiz iritsi zara amaren madalena zoragarriei azken ukitu ematen ikusteko. Dastatu nahi duzu? Ez ezkoa, jauna. Klump generala etxaiaren lerro atzetiko misio arrakastatzutik bueltan. Ze berri karagarri dakarzu oraingoan, esan, klump. Bananak ez dira oraindik heldu eta tximinoak urduri daude.
Krankik asmakuntza berri bat egin du, berorren gozotasun eztia. Eta ze asmatu du ba? Ezagutza burmuinetik burmuinera aldatzeko tresna. Dudan aukeraren arabera uste dut neure burmuinarekin geratuko naizela. Boterea batetik bestera pasatzea baliz gutxienez? Jakina, jakituria boterea da. Eta liburuetatik dator, eta tresna horrekin jakituria hori neure garatuko banu. Klump! Makina hori behar dut! Zoazte babaloreok, eta ekarri da zuen makina hori! Lortzen baduzue, amatxoren Madalena batzuk emango dizkizuet! Tira ba, Donkey Kong! Honekin amaituko dugu! Gero arte lagun! Ara nor dugun hemen, Donkey Kong. Posten naizu hemen ikusteaz. Gauza batzuk egin behar ditut, gera zaitez kokoa zaintzen, eta etzazu ezer ukitu. Lasaitu, Cranky, fida zaitezken itaz. Benetan diot, edukieskoak geldirik. Zatozte aitatxorekin ene laguntxo horiok. Zer? Ez dago bananarik! Zera baino txarragoa da! Ez dago hau baino txarragorik! Begira, Klump generala naiz! Erne! Zoaz banana bila, soldadu! Ez dakit zer gertatu den. Edo zer dela ere, goze ikaragarria eragin dit. Bananarik jaten espadut, zorabiatu egingo naiz. Hemen nago, Donkey Kong. Donkey Kong? Ui! Begira, seko lo geratu zara. Besaulkiraino joateko alegina ere ez duzu egin. Nire esperimentuarekin jolasean gainera, esnatu, Donkey Kong. Egizu jauzi! Ez didazu atxadenik emango? Benetan diot, Blusterren robota bera ere zu baino burutsuagoa da. Aizu, eta non dago robota? Horixe, Cranky, non dago nire robota? Ezin liteke, ez du egin. Egin du. Ez duzu sinetxiko, Bluster. Donkey Kongek eta robotak burmuinak aldatu dituzte. Robotak Donkey Kongen burmuina du. Ala bada, merkatu egin behar didazu. Esan, non dago? Ez dago hemen. Oi, ama, bila joango naiz, zuegon hemen, eta ez ezertxo ere ukitu, ez batak ez besteak. Gaur egun laguntza egokia lortzea burua hormaren kontra jotzea bezalakoa da. Esanekoa da gero. Robota da ordaindu dudana, eta hori xebera da eramango dudana. Handikote iletsuaren itxura badu ere. Robota galde! Robota, ebeli! Bananak nahi ditut! Aizu, Didi, mokadutxo bat jango duzu nirekin? Nola egin duzu? Non eskutatu zara? Triki mailu bikaina da. Esan? Esan non zaude? Ongi altzaude, txikito. Bai, ederki, Donkey Kong. Sartu didazu, baina amaitu txantxa. Irte mengoz? Lagundu, Didi, erori egin naiz eta ezin naiz altxatu. Emaidazu banana bat, txikito. Donkey Kong, baina zeutzara benetan? Nor izango naiz ba? Esaidazu zertuzu lagunkote. Ara begira zediztire guzkiek zure buru gainean. Nik ere ez dakit ondo, etzaia zo egundo. Bitxi xamar nabil egia da. Baina erakinago, bai eta sendoago, ez alduzu ikusten. Ez dakit nola esan behar dizudan, baina eguzkindarrezko ikus makinaren antza daukazu. Baldar xamar nabil, naiz baterea bil, baina ahots berbera darabil. Ara eskuak metaletan bilduak, tailerretik pasa beharko dut olioa aldatzera. Metalburu naiz, metalburu, metalburu, metalburu.
metal buru naiz, metal buru, metal buru, metal buru. Posten naiz ikusteaz gure itzordurako prestatzen ari zarela. Nahiago nuke zure robot ergelorrekin irten, zurekin baino. Egia esateko, Handi, uste dut dagoeneko egin duzula hori. Zatoz, nire robot berria aurkeztuko dizut. Robota, sartu! Donkey Kong, baina ze gertatzen zaizu? Zer da hau, txantxaren bat da? Ez begira, robota, hasi lanean! Ze gertatzen da hemen? Nola egiten duzu? Erraza, robota da. Krankik nolabait burmuina jarri du lehen ezertxo ere ez zegoen lekuan. Orain nik diodan guztia egiten du. Eta horrek esan nahi du gure apustua irabazi dudala. Tira, Donkey Kong, amaitu da txantxa. Ez ahaztu, apustua da. Ez dakit ze gertatzen den hemen, baina ez da barregarria. Nazkatuta naukazue biok, eta niri dagokidanez, Donkey Kong, blusterrekin ibil zaitezke hemendik aurrera. Egon, gali, ez! Eta Krankik ere ezin badu ez egin? Ba, euriarekin kontuz ibili behar duzu. 5 minutuz bakarrik utzi zaitut eta arazer egin duzu. Badakizu Donkey Kong berera itzultzen, ez da, Cranky? Erraza baino errazagoa da. Baina arazo bat dago. Zein? Ez daukat hemen zure beste gorputza. Nola galdu duzu nire gorputza? Zu metaleskoaren bila joan naiz, eta zu iletsua bakarrik utzi dut hemen blusterrekin. Seguru asko robotarena egiteko eraman zaitu. Ez zidan lan gehiegi emango, ez da? Nahikoa da! Ez zurpilan garungabea! Robota! Utzi lanari! Asko zobeto! Azkenean bake pixka bat. Robota, lepoko mina sortzen didazu. Egon! Ez! Robota! Ez! Orain gogoratu plana. Kokoa nahi dugulakoan sartuko gara, baina kaskoak eramango ditu. Orduan kokorik ez? Kokoa nahi izaten dugu beti, ba. Berdin dio, guazen. Eta oraingoan ez errukitu. Bestela zigorgailu bihurtuko zaitut. Berehala itzuliko gara lagunkote. Krokoak! Donkey Kong eraso! Donkey Kong! Banana sarta! Ara, metalesko brindantzaria ematen du. Arrapaitzazu, robota! Ene, uste dut apurtu egin dudala. Cranky, kaskoak hartu ditu! Geuk egin beharko dugu. Aurrera, babalorea alakok! Enaiz ez zuen beldur! Mogitu! Erronka egiten dizuet! Wow! Tanto ederra, guazen! Iesi doaz, harrapatu egingo ditut! Uste dut ezetz. Kokoa bentsat ez dute eraman. Donkey Kong eta Bluster, nola elkartu dira ba nire aurka? Baina ikusiko duzu berriz harrapatzen ditudanean. Nagusia posto egingo da honekin. Uniformeko kaskoa falta dut. Trasteak eraman behar ditut. Baita generala ere. Buruko ederra hartu dut. Baina bestela ondonago. Talka txiki bat baino gehiago behar da generala jokoz kanpo usteko. Horregaldu egin nahi nuen, baina hau gehiagizkoa da. Kandi! Klump eta Cruza ikusi dituzu? Egiozu agurra ofizialari, soldadu! Zergatik egin behar dizut agurra, Kandi? Ez dago egin beharrik, ez dago egin beharrik. Zer gertatzen zaizua hotxean? Ez tarrian igela duzula dirudi? Edo krokoa. Zer? Nork esan du hori? Kandi, neu naiz Donkey Kong. Uolkitolki mugikorra ematen duzu. Zera, zu altzara, ene lastantxoa. Dena azal dezaket, ala uste dut. Nolabait, nire burmuinak Blusterren robotean amaitu du. Eta gero kristalezko kokoa salbatu nahian nenbilela, Cruzak burua moztu dit. Ikusten dut gorputzik ez duzula. Zera, penagarria da. Zergatik ez ditugu harrapatzen? Obez, guazen Crankyrenera dena ondo miatzera. Miatzera diozu? Ezin dio gutxi General Klum gaiztoa dimentsu horri kristalezko kokoa eramaten, ez da? Ziur zaude hau dela benetako asmakuntza? Horixe da han zegoen traste bakarra. Zoragarria, jakituria goren eta erabatekoa. Eta azkeneko modara egokitua gainera. Izugarri gogoko dut.
Klump! Zer arraio egiten duzu horrela loturik? Erotu eginda. Askazazu oraintxe! Nola usartu zarete nilotzen? Ez aldizue inork esan hau ez dela andereño bat tratatzeko modua. Donkey Kongek larrutu egingo zaituzte zuekin mendiko botak egiteko. Oraintxe askatzen espan hauzue. Klump generala, itzuli zeure senera. Klump? Itxuturik zaude? Klumpen itxura daukatala? Ba egia esan, bai. Oh, ez. Baina ze gertatu zait? Krema hidratatzailea behar dut berehala. Hau da gauza bitxia, Klumpen itxura du. Argi dago Klumpen usaina duela, baina bere ahotsa Kandirena da. Nola baiteko aldaketa gertatu da. Hau badabil, benetan dabil. Orain liburu guztietako jakituria zorropatzeko almena daukat. Bizkorra izango naiz, Kongo-bongoko piztiarik azkarrena. Uarteko liburu guztiak irakurrita ere, ez duzu izango kristalezko kokoaren adimen erdia ere. Egia da. Jakina egia dena, baboa. Behar bada ez ditut uarteko liburuak behar. Behar bada kristalezko kokoari lotze aski izango dut. Ideia bikaina da. Eta gaiztoetan gaiztoena. Ai, zoragarria. Mila esker generala. Hau izan da ziur aski, inoiz izan duzun ideiarik onena. Kruxa, guazen kristalezko kokoaren bila. Konpondu duzu? Hobeto nago? Ibil naiteke? Tira, lasaitu. Etzazu burua galdu. Ara, txistea egin dut. Kaka, ezin dut konpondu. Zergatik eskoaz bingoz nagusiaren... Zera, krokoputzen zulora burmuin aldagailu hori berreskuratzera, Egia da, hori egin behar genuke, Kandi. Neu zainduko dut kokoa, jagole lanak egingo ditut. Zainpean edukiko dut. Zer? Neskato batek dakien bezain ondo gordeko dut. Ni ere hemen geratuko naiz bada espada Kandiri laguntzeko. Eta inor badator zer egingo duzu, buruz jo? Badakit, buru hauste handiak izango ditu. Buru hausteak ona da hori. Baina kontu honetan badago alde honik, ez du bururik galduta daukata. Ai, buruko minan die ematen dit honek. Buruko mina. Ulertu duzue buruko mina. Orain ez ere zertan buru belarri arituko. Inongo belarririk ez daukazuta. Ederki, nahikoa da. Utzi burugabekeriok behingo. Baina berak falta duena. Gorputza da. Uste dut burutik jota zaudetela. Burutik! Ondo moldatuko altzara hemen, Kandi. Krokuek ezin izango dute kokoa lapurtu. Ez da General Klum guztiz erakargarri horrek ere. Krokoek ez dute kokoa lapurtuko, nik neuk lapurtuko dudalako. Kandi, zertan ari zara hemen? Tira, rabota gelditu. Cranky ez dago hemen, beraz era... Gero arte! Zer duzu hautsean? Ostu egin naiz. Tira ba, bakarrik gaudenez, zergatik ez diogu gure itzorduari ekiten. Zer diozuen nebihotzeko panpina horrek? Itzuli orentxe zeure lerrora, soldadu! Esango diot Crankyri hemendik pasatu zarela. Ederki, Klum, hemen gaude. Eta zera nahi dugu. Ei, zergatik zaude lotuta? Kostazizue gero ona iristea, askatuko alnauzue bingoz. Kandi? Jakina Kandi naizena, noren itxura daukat ba. Non dago Donkey Kong? Badakit bera dagoela erokeria honen guztiaren atzean. Kaixo, Kandi! Donkey Kong? Zuzara? Itxura ikaragarria duzu. Ispilurik ikusi duzu azken aldi honetan? Utzi maitasunezko ergelkeria hoiek. Kasko aldagailuak aurkitu behar ditugu. Krokoputzek dauzka. Kokoaren boterea bere burmuinera aldatzeko erabili nahi ditu. Lortzen baldin badu, ezerk ez du geldiaraziko. Oi, kokoa! Ez kezkatu, Cranky. Kandi dagoaren zaindari. Ez, ni ez. Aizu, robot tximinua, eman jateko zerbait. Zain nago, soldadu, zapaldu azeleragailua.
Ona klum generalak kristalezko gokoa eskuratu dugula informatzen. Klump, ez dara mazu arauzko uniformea. Baina misioaren arrakasta kontuan izanik oraingoan ez zaitut zigortuko. Donkey Kong! Ez du ezer egiten, begira. Robota, ibili buruz bera. Trikimailu bikaina. Utzi behingoz babokeriak! Tximinotre batu ikusi nahiko banuz zera, zirkure joango nintzateke, doa lauperak egitera. Zertan zabiltza? Klump! Esan duzu esan ez zuela zer egiten! Garaiz iritsi gara. Banana sarta! Nik nahikoa egin dut. Ederki edili, kontu zorain, ezkerrera doa, makurtu, ongi, orain jo! Pentsatu baino askoz gogorragoa da, aukero. Gorputzorri kalterik egin badiozu ikusiko duzu narrasti zikin horrek. Zeri deitzen diozu gorputza, zotz lodiagoak ikusi ditut. Didi, azkar, bota donkikonen burmuina. Kontuz, kranki! Lasai, dagokion lekura itzuliko dut. Neu naiz eta hemen nago berriro. Aterako alnauzue hemendik! Bai, oso gustura. Banana sarta! Mil esker. Ederki, Klump, hau gehiagi luzatu da, jantzik askoa. Oh, neu naiz berriro. Baina zela rubiguna nuen, zure sekretua esan behar didazu. Hidratatzailea igurtzi egunean bitan zoragarria da. Zueltzera benetan, Kandi. Ba, joixe, musutxo bat? Oraindik ez, zu Klump zara, ez da? Bai ez esan beharko, baina oraintxe alde egiteran nindoan. Gustura lagunduko dizut. Ederki, orain presnago musu hori jasotzeko. Kranki, dirua itzuli behar didazu. Robota ordaindu eta arazoak baino ez ditut izan. Egia da, Bluster, arazo teknikoak izan ditugu, baina uste dut konponduko ditugula. Uztazu, robot hori Donkey Kong baino ergelagoa da. Hori zaila baldin bada ere. Doainik emango dizut. Ez dut nahi, ez dut robotik nahi. Robotek buruko min ikaragarria ematen didate. Buruko mina! Sabote bat baino etzen!